dituzue goazeneko abestiak. Bat, bi, hiru. Lau, eta nortzuk aitanaren abestiak bai mariposa. Nortzuk nahi dutzuek Quevedo. Lau. Eta Sebastián Yatraren Tango y Gorriak. Eta la despensa. La despensa. Gorako soinuaz orniturik, 11 metrotako kamioi ezenatoki erraldoia. 2 ordutik gorako dantza koreografiko ez beteriko ikuskizuna. Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban lehenengoak diskopestetan. Ikuskizun bakoitzean DVD bat oparituaz, salgorren koreografiekin. Para jarraren dugu, ¿vale? Hortaz hori ere gaur ospatzen ari gara. Deciros que hace 40 años que se desanexionó Sondica, también hoy celebramos ese día, que sería mañana, ¿vale? Bueno, ¿sabes de campaña quién hace go? Venga. Bueno, eta ez gaur bakarrik eta baizik eta urte guztietan nahi dituzue kanpaikadak urte guztietan emateko kanpai txigiak ospatuko dituko hemen Sondikan. Gurasoak, Aitor Amonak, Osabak, Izekoak, hor balkoietan zaudeten guztiok, urtea bukatzeko minutu pare bat, horrein minutu batean gaude, bai? Amabiak, minutu batetan emango ditue, beraz, azten da kanpai txigien festa! Eta minutu hori aurrera dikoala, badakizue, kanpaikada emateko orduan, kanpai bakoitzeko gominola bat jan beharko dugula. Ados? Hori badakizue nola dikoan, ez da? Begira, zango dizuet. Begira, kanpaia ematen duenean, zuek gominolatxo bat, jan behar dezue. Poliki, zago inalako presarik, bale? Garrantzitsuena da, 12 gominola jatea, 12 kanpaietara heltzea. Urte hau, zelakoa izan da urte hau. Ea, hortik, ondo izan duzu urtea? Ondo pasa duzue? Bueno, garrantzitsuena da, gauza txarrak alde batera uztea eta zentratzea politenak, ezta? Eta batez ere ikasketak. Ikasketak ondo burutzea. Ikasteko zarete, ikasten duzu ondo? Ea, zelako notak atera dituzue. Onak edo txarrak. Horrek esan nahi du, jolentzerok ikatza ez dizuetela ekarri, ezta? Opori asko, opori mordoa izan dituzu. Bueno, eta orain leizter gainera, hemendik 6 egunetara errege magoak izango dira. Beraz, neskamutilak, lehen esan dizuetan bezala, gaur kanpaikada txikiak emango ditugu, minutu erdi eta hasiko gara kanpaikedekin. Lehen da bizi, laurdenak etorriko dira, bale? Zertzuk dira laurdenak? Begira, horrela izango da. Tan, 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 tan. Oiek izango dira laurdenak. Laurdenak, ostean, ero kanpaiak emango dituzte. Oso astiro joango dira, bale? Dira, kanpaiak en versión slow-mo. Beraz, lasai jango ditugu, denok gominolat. Eta gero, denok oiukatuko dugu guztiok batera, 2023 urteari ongi etorri emateko. Ez bakarrik zuek, nik neuk Saibarrek ere bai. Baina, gurasoentzako ohartziki bat, bihar, bai, urtarrilak bat, ospatzen da 40 urteko desanexioa. Hau da, Sondika 40 urte desanexionatu zela. Beraz, biharko egunean gaur ere ospatuko dugu. Venga, presa horrete! Vamos en kanpaikedekin. Esan bezala, laurdenak lehen da bizi, eta gero kanpaiak emango ditugu guztiok batera. Hemen, voluntario bat behar dugu. Voluntario. Hauek dira laurdenak, oraindik ezin da jango pinolarik, Venga, lehenengo kanpaia. Bat, momentuz bat, eta ingelesez? One.
bigarren kanpaia, apanezka bagutiak. Eta bigarren zenbakia frantzesez? D. Venga. Hirugarren zenbakia txineraz? Sí. Venga. Laugarren kanpaia gaztelaniaz? 4. Siendo. Bosgarren kanpaia arabieraz? Jaba. Seigarren kanpaia italieraz? Guantxik. Vale. Zazpigarren gominola jan berdezua, zazpigarren kanpaia euskeraz? Zazpi. Hori da. Zortzigarren kanpaia martziarrez? Bederatzigarren kanpaia jan berdezute. Eta bederatzigarren kanpaia... Astoak, nola gengo duke astoak? No, 9. Venga, sigue. Iru, lau, bo, sei, no da hogez, ja, nahiko. Eta orain, zenbakarren kanpaian goaz? Amargarren kanpaia. Venga, goaz ere. Amargarren kanpaia. Txakurra, nola gengo luke? Oso dago. Amaikagarren kanpaia. Amaikagarren kanpaiarekin goaz? Amabigarren kanpaia! Bueno, txalo bat, jango binola. Eta zorionak, eta urte berrion, 2023 ere sondikako kanpai ziki ospentu honetan. Gerrikasko, zure izena. Dania, gerrikasko, Dania. Apai! Eta urteak poazaigo, baina urte berriari ongi etorria emateko. Egun berriko, izan eta urte berriko. Hau pasandika, urte berrian guztioi! Ando despejaba. Hazte gara. Dua. Ai. Zorbaldarekin goaz, orain. Ai, oso ondo. Dipurdiarekin goaz, eta bukatzeko pelauna. Primera. Vamos. Vale, lehenko mugiak, orain, gitarra batzuko dugu. Venga, va, gitarra jozea. Bateria. Ai. Zorbalda. Orain, gozen dipurdiarekin. Eta, zan bezala. Entzeko hori. Mugitu zaite. Zaitez lagundu. La. Esna, zaitez lagundu. La. Eta beso bat, gero beste bat. Indengarrez banatua ere. Ama horra da gure ama. Vale, eska, txia, tiro bozu. 1, 2, 3.
Eta salto. Muy bien, ondo. Bazen eskubitara. Bat, bi, hiru, eskela, bat, hiru. Bizita. Bazen eskua. Bi eskela. Dua. Buelta eskua. Bat, bi, hiru, eskela, bat, bi, hiru. Eskuetan, hizkuntza eskuetan, eskuetan daude hitz guztiak, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi-bizi bat, bizi-bizi bat. Bi eskela.